Kaixo lagunok, hamarkadetan Estatu Espainiarretik jasan dugun zapalkuntzari aurre egiteko molde desberdinak erabili ditugu. Eta horietako bat, nola ez, hauteskundeak ere izan dira. Eta oraingoan ere, gure askapen prozesuan beste urrats bat emateko baliatu nahi ditugu. Ez dira, etxean geratzeko garaiak. Gure haserreak kanalizatu eta entzunarazteko garaiak dira. Madrilera goaz gureak etxera ekartzera. Euskal preso, iheslari eta deportatu politiko guztien etxeratzearen alde. Entzun gaitzatela, Madrilera goaz autodeterminazioaren aldeko bozka ematera, demokrazia eta independentziaren aldeko bozka. Entzun gaitzatela, guk argi bai dugu, guk PH Bildu, animo eta jotake.